urte berezia izan da, antolatu ditugu 3 ekintza nagusi, 3 fetxetan, gaur maiatzaren 12an itzuliarekin eta Euskara eguna eta emakumeen eguna antolatuko dugu. Kooperatiba hau sortu zen emakumeari lana emoteko eta zein aukera hobie aurten 50 urte beteta, euron ametsa bete danez, esan dugu emakumin enpresa baten sustapena, indartu biogu kirol participe emakumeari indar hori moteko. La campeona del mundo también presente en el día de hoy. Emozionauten hau, urduri egonaz, baina oso gustora urten dabe modun urten da. Eika sortu zen 1973 da azken baten izen zen hemen inguruen ezeuelako enpresa bat Andraskuek lan egin izeteko modukoik. Da orduen hortik urtean pixkat enpresi sortzeko asmoe eta gero hor gazte talde bat unibertsitatetik urten dago izenak eta animau ziren, da hasi ginen. Iraiak 9an egingo dugu ate irekiak batez be, familia eta senideak ezagutzeko non gauden eta eikako lankideak ezagutzeko gure familiak ere. Eta gero ekitaldia nagusia izango da abenduaren 22an, egun horretan sinatu zen lehenengo akta sinatu zenez, eta horria elkartuko gara 50 urte hauetan zehar ibili diren guztioekin, eta egun zoragarria espero dugu izatea.